Ezagutzen duzu Faisaien irlaren historioa. Kargen! Urte erdian espainola dela eta beste erdian frantsesez, ez? Apunten! Eta Omarren gorpua justu botere aldaketan azaldu da. Egoera komplikatuz. Baina ez duelako hildakoaren ardura hartu nahi. Fuego! Zer kontatu duzu aitari? Ibaian gertatu zena. Descendez des véhicules, s'il vous plaît. Ze gertatu zen Ibaian? Leida, zertan zabiltza? Zagiteran zu? Kartzelan bukatu nahi duzu? Leida, ez duzu ni errudun zindita lortuko. Bizentiarazten dizuana gutxieneko. Zuk zer egingo zenuke? Guretara saltengo zenuke?